Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Badakizu Euskaraldia izango dela maiatzaren 15-tik 25-era? Parte hartu gura baduzu, bi baldintza bete behar dituzu. Lehenengoa, gutxienez 16 urte izatea, eta bigarrena, euskaraz ulertzea. Bi modu daude, aho bizi? Nik 11 egun horietan euskaraz egingo dut lehen berba. Bai ezagun, bai ezagunei euskaraz egingo dut ziet beti. Eta belarri prest? Egun horietan, ni belarri prest izango naiz. Beraz, hitz egidazu euskaraz beldur barik. Eta urten, lehenengo aldiz, umetan erabeak, zazatzaileak izan aldira. Nire helburua izango da, helduek ere Euskaraldian parte hartzea. Ni Amaia naiz eta aho bizi izateko prest nago. Ni Olatz naz eta aho bizi izango naz. Apa, ni Rafa naz eta aho bizi izango naz. Ni Unai naz eta aho bizi izango naz. Ni Aitzol naiz eta aho bizi izango naz. Ni Jonander naz eta aho bizi izango naz. Ni Lueni naiz eta belarri prest izango naiz. Txomin naiz eta belarri prest izango naiz, nahi dudalako euskaraz dakien guztiak niri euskaraz egitea. Iñaki naiz eta belarri prest izango naiz. Kaixo, Miren naz eta aho bizi izango naz. Ni Iñaki naiz eta zazatzaile izango naiz. Alkar mugiduz egingo dugu.